Emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren atarian, indarkeria matxistaren kontrako adierazpen instituzional bateratua aurkeztu dute Bilboko EH Bilduk, Udalberrik eta Goazen Bilbaok. Bilbon ere indarkeria matxista lehen mailako arazoa dela adierazi dute, eta urtarri eta abuztu artean, 2016ko datuekin alderatuta, indarkeria kasuek 130ko igoera izan dutela jakinarazi dute. Eta azken urtean, 378 emakumeek erabili dutela Bilboko genero indarkeriaren aurkako zerbitzua. Berdintasun legeak sustatzerako orduan, udal gobernuaren benetako konpromiso falta salatu dute. Ikusten duguna da, zorako 25 bezalako egunetan egiten diren adierazpenak hutsak direla, eta gainera guretzako askotan larriena dela da mugimendu feministaren hainbat adierazpen edo hainbat kontzeptu feminista bai barnebiltzen dituztela adierazpen instituzional horietan, baina hortik haratago ezer gutxi. Egunerokotasunean eta egun hauetan gainera udal aurrekontuekin aurrera tatxera gaudela, argi eta garbi ikusi dezakegu berdintasun politikek zer nolako pisua daukaten Bilboko udaletxearen kasuan, pisu gutxi, oso gutxi ez esateagaitik, eta gainera konpromiso errealak falta zaizkio udal aurrekontu horri. Salaketatik harago joan eta proposamen erreal eta zehatzak dituen adierazpena aurkeztu dute 3 udal taldeek. Indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa onartzea. Indarkeria matxistaren aurkako behatoki bat eta violentzia honi aurre egiteko plan bat martxan jartzea. Indarkeria matxista terminoa modu normalizatu batean erabiltzea. Berdintasun sailaren aurrekontua handitzea, udal aurrekontuaren 100% heldu arte. Horrez gain Bizkaiko Foru Aldundiari eta Emakunderi berdintasun alorreko aurrekontu partidak handitzeko, epaitegietako genero unitateak indartzeko zein indarrean dagoen legeria berraztertzeko eskaria ere egin diote. Udal taldeek mugimendu feministak azaroaren 25erako Euskal Herriko hiriburu eta herrietan deitutako mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute.